ia 300 pertsona etorri dira, gehienak gazteak, eta erronka bat, baina pozik gaude. Zaten da oso politxa ikustea zelako goguak initzen dituzten lanak, zelako implikazioakin eta batez be, sustatu gure bailarako balioak, ezta? Azkenean, hemen kooperatiba piloa dauzkagu, elkar lana, kooperazioa, nik uste dut, ekimen honek asko lantzen dauela hori, eta guretzako hori da oso garrantzitsua, ezta? Balore horrek nolabait apur bat berreskuratzea. Bai, azkenen hemen ez da teknologia bakarrik lantzen. Azkenen atzetik ere Feslegolik hontan badaude hainbat balore lantzen direnak. Bai elkarlana, bai erronkei aurre egiteko sistematizazio bat, eta azkenen horrei aurre egiten ikasten juteko bai gazteetatik beharrezkoa dira olako ekimenak. STEM hezkuntzarekin nik esango nuke bokazioak gora doia zela. Benetan pentsatzen dugu olako bokazioak beharrezkoak diala Euskadiko etorkizunerako, enpresak behar dauelako olako profilak. Aldunditik ere beharrezkoa ikusten ditugu STEM inguruko ekitaldi hauek, batipat enpresen lehiakortasuna eta sustatzeko badugulako transizio digitala, eta lehiakortasun hortan aurre egiteko bertako gazteak eta bertako profesionalak beharrezkoa dituztelako, bai teknologia eta horren inguruan dauden ekarpenak egitea erronka horiei aurre egiteko.